herri hau zegoen ikeragarri bizirik momentu aretan, ez da? Preste dozin gauze egiteko, ez da? Franco ez zuen inokil, bera izan, ohean. Ohean. Eta frankista zirenak, eta gaur jarraitzen dutenak boterean, ez da? Ez direnak mobidu hor daude, eta danak, ez da? Horrik zeukaten problema izugarri bat. Zala, beren ekonomiaren, ez da? Iraupena ez ala posible bizi ziren egoera horretan, merkatu komunitatik at eta abar. Da? Orduen, 1950-etik aurrera, hor Opus Dei sartzen denean ja Frankoren gobernu barruan, eta hasten dire ekonomia hori aldatu nahian eta helburu ja finko batekin. Da? Espainia industria zitu behar da, lortu behar dugu garapen industrial eta ekonomiko bat, permitituko diguna Europan sartzea. Ez da? Derrigorrezko, ez da? Merkatu bat behar zen, merkatu askoz bezabalako bat, Espainia apurbe kompetitiboa bihurtzeko eta iraun desan nazio bezala, ez da? Ze bestela porrot izugarri bat jasango zuen, eta porrot ekonomiko bat da oso arriskutsua edozein estatu edozein nazio entzako. Garai horretan ukin gendun izugarrizko posibilitate bat eta herri honek kasu ingo zuen, ingo basan klase politiko bat esaten diola. Itzegin barik, ba hemen bihurtu behar dugu Kuba edo Albania edo ez dakit edo paraíso komunista ez dakit zen motatako bat edo lango lelokeriak eta esan gabe, edo esan gabe besteak erantzuten beste egoze batzutaz, esaten esango bazioten herri honeri. Guk ezin dugu onartu sasi transizio hau, ezin dugu guk labela eman Espainiako demokraziari, ze merkado komunak eskatzen ziona Espainiari, Europako estatuak eskatzen ziotena Espainiari, momentu horretan merkado komun sar daiten, san label demokratiko bat. Demokrazia bintzat itxura bat, no, esaten asko gehiago, itxura bat. Itxura hori pasatzen da, ba, parlamentu bat izan, hauteskundu batzuk izan, askatasun, espresio askatasun itxura bat egin. Guk momentu horretan, esango bagenun, hau trampa bata, non Euskal Herriari sartzea bilatzen ari, Euskal Herria trampa horretan sartzen ari dira, ezta, Eta guk horreri, trampa horreri uko egin behar dugu. Eta zein da uko egiteko modurik hoberena? Ba guk ez ditugu onartzen hauteskunde hauek. Eta Euskal Herria ez doa botatzera. Eta hemen herri honetan, klase politiko bat, Euskalduna, Hori esateko gai egongo bazan, norbaitek esango bazuen, eta esan orduen kosto sozial handirik ikuik horrek, Geur askoz bere gure askatasuna kosto sozial askoz behandia horretiko du, Zeberai edire indartxoak eta gu ahulagoak, Errez izango zen, Eta Europak ezin izango zion inoiz emon, label demokratikori Espainiari, guk espadu gonartzen transizio demokratikoa. Espadu gonartzen. Eta segeti guk esan behar gendu norduen, garai horretan. Adibide bat epinte gaita bakarta. Guk ez dugu gonartzen, inolako hauteskunderi. Inolako konstituziorik edo kortez konstituyentes berak ere gero konstituzioa ingo dutenak eritzen direnak erderaz, ez da, dinola esan, ez da, eratzaileak, ez da, korte eratzaile horrek. Eurretik hori egin baino lehen hau, espadugu bia gobierno propio bat. Gurea. Orduen ikusiko dugu hitz egiten badugu, ez da, Eta enkoan galde prez, joango gara, bai lehenu bia gobierno bat. Ze gobierno bat eukite izango litzateke, eurretik botere violento bat gure eskupitea. Ze gobernu bat, hori da nik esplikatu duten idea horretan, ezta? Biolentzia gure eskupitea. Guk egingo duen biolentzia kapazitate bat. Izango ginen, bueno, no, geuse guztiak esatzen, ze bestela, gizaten ditu geuselarrik, horretik politikari txarro nahi zela esaten dizuet, ze zintzoa egia nahi zez, bai, pentsaten dut herri horretan, egia izan behar dara, ze bestela dago despiste izu bat. Eta zai komeni, egun batetan, ba, edorko zei disgustu bat horretik. Baina hori, gobierno hori lortu barik ez dagoela. Eta emeko klase politiko guztiak, lentsuago edo berandutsuago, onartu zuten Espainiako transizio ditzen den hori, Espainiako konstituzioa,
Espainiako parlamentua, nondik gero datorkigun guri autonomia, sasi autonomia hau. Eta hori da gure izin zan ikeragarrizko utzunea. Ze autonomia hitzak ez du ezer balio, politikan hitzak ez dukete balio. Balio dukena da biolentziaren kontrola. No kontrolatzen du biolentzia. Eta Espainiako estatua kontrolatzen du biolentzia osoa. Da? Eta guke, por ejemplo, baina erakorretanaz, entzuniola Suiza politikari bat ere, etorri zan Bilbora edo, eta inizieten elkarrezketa bat, eta esan zuen, Euskal Herrian dago, bueno, Suizan baino, deszentralizazio handiagoa, eta botere politiko handiagoa daukate autonomiak eta bat, esan zuen, bueno, esan zuen Suiza. Esta. Han dekogun autonomia da, azpitik gora doana, erritik sortua. Ez digu inok eman, haizek eta gu, lortu zen dugu. Gurea dana da, Espainiako konstituzioa onartu, eta geroan Espainiak, noski kontutan harturik, hemen dekon problemarekin, bestela zigun hori be itxiko, ez da? Berak jarri duen autonomia mota bat, zenien bitartez, berak lortzen ari da, astiro-astiro gure zuntzitze, edo desagretze hori. Berari konbeni zaion sistema politiko bat antolatu du, non sistema politiko horren barruan Euskal Herria doa astiro-astiro desagretzen. Eta non egon zan klase politiko zutin usune hori, hori momentu aretan ez esateko herriari. Orduen posible zan, 180-eko goratiko astensioa izango zan posiblea. Eta horrek egiten du imposible, ezinezkoa Espainiako demokrazia. Ja, horregaz bakarrik. Norbaitek esan du, ardai horretan esan dute, bai, ejertzitoa eta abar, ez da? Ejertzitoa zer ingo zuen. Ejertzitoak ez dauka posibilitatea sartuko zan, behar bada hilko zituen, bat edo beste eta botako zituen bat. Baina hori geur gehiago gertatuko da, askatasuna nahi badugu, eh? Bai, azken finean, ejertzitoa horrekin ez du ez erremediatzen, ze lengo egoerara bihurtuta Espainiak ez zeukan etorkizunik, eta ez esplikatzen ez. Fascismoa mantenduz, edo frankismoa mantenduz, Espainiaren etorkizuna porrot egin da zegoen. Espainia bihar zuen bere iraupenerako label demokratik hori onartzea. Eta hori gure esku egon zan. Ematea ere zemotea label hori. Eta label hori euskal politikariaren traizioa gaiti, Euskal Herria eman ziren. Ez herria kulpa zegoerako, eh? Bagai politikariak eta horregatik bukatzen denik hemen ez dara egon klase politiko bat, eta klase politiko horren gabezia dela gure problemarik handiena. Ez dakit esplikatu bat, ez dakit.